Eskerrik asko, Ane, eta egun on guztioi berriro ere. Nire hitzaldiari eman diodan izenburua, denok duzue, eskura. Zehaztu behar dut, hor izenburuan bertan ez dagoelako, beti ere hitz egingo dugula Euskal Onomastikaz, onomastika batzordearen ikuspuntutik, gure perspektibatik, bai? Euskal Onomastika, biztan da, onomastika batzordea, baino zabalagoa da, bai? A ber, ondo, hanek ere aipatu du, onomastika batzordea sortzea erabaki zuela Euskaltzaindiak, 1973 urtean, beraz, eta 16 urte, joan zaizkigu aurrera, ibilbide hori du onomastika batzordeak. Onomastika hitza aipatzen dugunean, espere, zehaztu behar da, bi enbor, bi nagusi dituela onomastika zientziak eta zientzia, esan dut, bai? Antroponimia, hau da pertsona izenak, deiturak, eta toponimia, leku izenei dagokiena. Ondo, beraz, eta hori ere aipatu du Anek, nirea aurkezpen xumea izango da, eta nire hitzen bitartez geho bidea eman nahi nieke, beste batzuei, onomastika batzordeko beste batzuei bereziki. Hau da, nik gainetik, azaletik aipatuko ditut egiteko hauen artean, hau da, egungo egiteko hauen artean, dagoeneko batzu gauzatuta euskago, hain justu bihar aurkezteko, eta zuen eskura eta gizartearen eskura jartzeko asmoarekin, eta beste batzuk hor ditugu mahai gainean edota biztaurrean, bai? Eskat, perspektiba hori eman nahi dut. Onomastika batzordean egitekoak sailkatu daitezke bi multzotan, batetik leudeke egiteko iraunkorrak, eta gero bestetik berari asko egitekoak, aipatuko ditugu. Iraunkorrez ari garenean, dia azken batean gizartetik, erakundetatik datozkigun kontsultei erantzutea. Eta horretarako sortu zuen ofizialki Euskaltzaindiak 2004 urtean Euskara zerbitzua, hain zuzen ere, zerbitzu hori emateko. Orduan, erakundeetatik datozkigun kontsulta puntual horiek toponimiaz izaten dira nagusiki edo, bai, denak espadira, eta gero herritarren gandik, zuzenean, datozkigunak, horiek ere, ia guztiak pertsona izenekin, deiturekin dute zerikusia. Eta hor duzu esaterako lagin bezala, iaz, izan ditugun kontsultetatik, zeintzuk izan diren pertsona izenez, zeintzuk deiturez. Gero baditugu berari asko lanak. Hau da, nolabait, ofizioz ustez egin behar ditugulako Euskal Onomastikaren mesedetan eta aurrera bide horretan ditugunak, ez? Eta, bai, a ber, segundotxo bat, bai, orduan, hor ipini ditut adibide batzuk, bai, baina ideia bat egiteko. Esaterako 2018an atzerago ez joate arren, santutegiko izenen araua, Euskaltzaindiaren 76garrena hartu dugu, eta hori zuzendu, eguneratu eta emendatzeko lanak egin ditugu, eta gero osoko bilkurara pasa ditugu. Eta hortxe dago, eta bere bidea egiten amaitu behar du. Edo, Nafarroako erreginen izenen arau gaia prestatu dugu. Eta hori oraindik ez dugu osoko bilkurara eraman, baina laster eramateko asmoa dugu. Edo jardunaldi honetan, bihar, bertan, aurkeztuko ditugun, eoda berritua, gero aipatuko dugu zer den hori, pertsona izendegi berritua, eta odonimiako, hau da, kale izenen eskuliburua. Kale izenen izenak ezartzeko irizpideak biltzen dituen eskuliburua.
Bueno, orduan, hor dugu, esaterako, EKO edo Euskal Korpus Onomastikoa. Eta horrekin batera EODA esaten dioguna, Euskal Onomastikaren datutegia. Aurretiaz esan behar da, nolabait Euskal Korpus Onomastikoa dela abia puntua eta EODA dela korpus horren bertsio publikoa, bai? Plazaratzen duguna Euskaltzaindiaren webgunearen bitartez. 2005an sortu zen, edo jaso zuen onespena proiektuak, orduan abiatu zuen akademiak, eta hor, era guztietako datuak biltzen dira, esan nahi dut, pertsona izenei dagozkienak, deiturei dagozkienak, datu historiko, milaka eta milaka datu, milaka, hori patxik azalduko digo asko hobeto. Eta beraz, Euskal Onomastika idatzizko eta ahozko iturrietatik edanez, EKOk duen informazio onomastiko oparoa etengabe osatzen, jarraitzeaz batera, datu horiek ikertzaileekin eta gainerako interesatuekin partekatzeko modu egokia esartzeko borondatea dugu. Eta hori da EODaren bitartez. EKO egitasmoaren datuei ikusgarritasun asko handiagoa emateko borondatea. Agertu nuen Arantzazuko kongresuan. Orduan esan nuen, informazio oparo hori osatzen jarraituko da. Onomastika batzordearen lanetarako oinarri izateko, baina era mailakatuan ikusgarritasuna hartu behar du. EODaren bidez, hainbat datu ikertzaileekin eta interesa dutenekin partekatzeko. Eta bere biziko tresna erabilgarria izango da, onomastikako ikertzaile guztientzat. Horren ondorioz, ideia bat izateko, EKOn biltzen diren erregistroetatik nabarmen hasiko da, ikusgarri izango den leku izenen eta beraiei buruzko informazioaren eunekoa. Bihar, esaterako, euneko 54 izatera pasatuko da, egun, gaur arte, euneko 3 besterik ez dena. Tamaina horretan handituko da, agertuko dugun informazioa. Baina zehaztasun handiz azalduko digu hau guztia Patxi Gale, Euskaltzain urgazleak eta Onomastika batzordeko kideak jardunaldian izango dituen 2 parte hartzeetan. Gaur, Euskal Korpus Onomastikoa, asmo helburuak eta etorkizuneko erronkak izeneko hitzaldian batetik, eta bihar goizean EODA berrituaren aurkezpena eskaintzen digunean. Antroponimiaren aldetik pertsona izendegi berritua ere aurkeztuko dugu. Hor badugu tradizio bat, agertu besterik ez dut egingo, ez luzatzeko, pertsona izendegiak, euskal pertsona izendegiak baditu errosakonak, erdi arotik datozkigunak, mendetako tradizioa dugu. Eta hori hortxe dago, eta hori berreskuratu eta erabilgarri dago. Eta horrekin batera, nabarmen, 20. mendean, zenbaiten ekimenez etorri ziren izendegiak, hortxe dauzkazuenak. Euskaltzaindiak, Onomastika batzordearen bitartez, berez, bere euskal izendegia plazaratu zuen 2001. Urtean. Eta izan zen, liburu batean. Bueno, gero hori joan gara osatzen, baina nabarmen osatzeko zegoen eta hori da dakargun berrikuntzetako bat. Baina jardunaldi honetan aurkeztuko dugun izendegi berritua soilik euskarri digitalean plazaratuko da. Ez dugu asmorik paperean kaleratzeko. Izan ere, pertsona izenen sistemak ez dira hertsiak eta egonkorrak izaten, baizik eta aldakorrak, garaian garaiko gustu estetikoak eta sentsibilitateak zein diren. Aurkeztuko dugun pertsona izendegiak izen berriak dakartza. Eta 2 aspektu ditu oroz gain ohargarri. Batetik izen txikigarriei buruzkoa, eta bestetik genero markadun naiz marka gabeko izenei dagokiena.
maskulinoak, femeninoak, eta bata eta bestea propio esklusiboki ez direnak. Ez dut besterik aurreratuko. Bihar, eguerdian, pertsona izendegi berrituaren aurkezpena egingo du Pascual Rekalde, Euskaltzain urgazleak eta onomastika batzordeko kideak, eta informazio xea emango digu. Bueno, hau da, lehenago pasatu ez dudan pantaia, hortxe duzue. Antroponimiak duen beste alde bat da deiturena. Euskaltzaindiak 1998an Euskal Deitura izendegia plazaratu zuen, eta milaka grafia arautu eman zituen orduan, onomastika batzordeak. Deitura bilduma horren azken eguneraketa 2005an burutu zen, eta hala eman zen Euskaltzaindiaren webgunean, baina arrezkero arautu direnak eguneratu gabe daude, EODan. Eta hau osatu beharreko lana da. EODan deitura horien idazkera akademikoa emateko. Datu berriak ditugu deiturez ekon, eta esan dugu, etengabe osatzen jarraituko dugu korpus hori. Eta batez ere, ez bakarrik, baina batez ere dokumentazio historikoaren erausketari esker. Onomastika batzordeak irizpideak lantzen eta egokitzen ari da osaketa lan hori egiteko. Bi aspektu besterik ez ditut aipatuko, deituretan lanketa berezia behar dutenak. Batetik da Euskararen sistema patronimiko zaharrak izan dezakeen erabilera, Lopitz, Peritz eta sistema horretakoak agertzen dira gure tradizioan. Eta gero dago beste kontu bat, eta da deitura konposatuena, hau da, hoien euskarazko erabilera, demagun García de Garayo bat, euskaraz eman nahi izan eskero, jarri nahi izan eskero batek nola eman hori. Bueno, aukera bat izan daiteke, Gartzia, ala dugu arautua, eta Garayo, euskal grafiarekin, baina ze gertatzen da bitarteko de horrekin, Gartzia de Garayo, malako hibrido antzeko bat, hori da erabiltzen ari den modu bat. Euskarak badu bere tradizioa aldertatik, mendetakoa, horren arabera Gartzia Garaioko litzateke. Baina hor kontu soziolinguistikoa ere sartzen da, eta bai, behar bada distantzia handia dago, kontu delikatua da, konplexua, baina heldu beharrekoa, eta heldu egingo diogu. Eta gero kale izenetan ere, nola erabili behar diren, pertsona deiturak, pertsona baten izen deiturekin, safla batean jarri berdenean, pertsona hori bizirik dagoen, edo ondorengo zuzenik badu, seme alabarik, eta esan edot hor esparru pribatua dago, eta gero denon ondarea ere bai, eta biek elkar ukitzen dute, gai delikatua da. Hori guztia langai eta aztergai izango dugu. Bai? Toponimiaren arlora pasatuta, hor dago kale eta karrika izenen esparrua. Gizarte proiekzio zabaleko esparrua da hau. Onomastika zerbitzura administrazio erakundetatik iristen diren kontsulta gehienak, lehen esan dut, kale izenen inguruko zalantzak izaten dira. Hala, azken 20 urtean, esaterako, 6.000 karrika izen, baino gehiago aztertu dira Euskaltzaindiaren onomastika batzordean, eta sendoari gara momentu honetan Ipar Euskal Herrian, hori aipatuko dugu. Mendela urden baino gehiago darama beraz Euskaltzaindiak onomastika batzordearen bidez, kale edo karrika izenei buruzko irizpenak ematen, eta handik eta hemendik iristen zaizkion kontsulta eta eskariei erantzuten. Eta, urte horiek baino gehiago ere dira, datu historiko bezala, esaterako, esan dezagun, 1992an, hau da, Euskaltzaindia sortu eta handik oso gutxira, Euskaltzaindiak eman zuen lehenengoz kale izen batzuei buruzko lehen irizpena. Bergarako udalak galdetu zion 3 kale euskeraz nola izan behar zuten. Eta hori izan zen beraz lehenengoa Euskaltzaindiaren ibilbidean. Baina beste datu,
ni ustez polit bat, ekarri dizuet, ez da ondo ikusten, horre ipini dudan idazkia, hau zordiot lagun handi bati, duela gutxi, eskuratu zidan Pedro Uribarrenak, gutun hau. Hau da, zirkular bat, Euskal Esnalea elkarteak udaletxe guztietara, udal guztiei bidali ziena 1916 urtean, Euskaltzaindia sortu baino lehen. Bueno, garaiko momentuan kokatu behar dira gauzak, esan nahi dut ikusten dugunean, Euskal idazkia Euskararen sustapenaz, defentsaz, ari dela, kezka handiz, baina gaztelania utxean, hori datu bezala, hortxe dago. Baina, esaterako Euskal Esnalearen zer horretan, esaten dugu, llevada de su noble afán de difundir y propagar la lengua vasca, la sociedad Euskal Esnalea celebró en el Teatro de los Campos Elíseos de Bilbao un grandioso mitin en el cual se aprobaron las siguientes conclusiones relacionadas con la forma en que los municipios pueden trabajar en pro del euskera. Eta lau proposamen ematen dituzte, eta horietatik laugarrena, que pongan en euskera los nombres y rótulos de las casas y plazas y de cuantos lugares y dependencias tengan bajo su custodia. Barne rotulazioaz ere, ari da. Ustez datu polita da, datu historikoa. Bueno, gaur baino lehen gomendio mailako irizpide bilduma osatu eta onartu du onomastika batzordeak. Hor daude, hiri izendegia, irizpideak eta erabiltzeko arauak, lehenengo, handik urte batzuetara kale izendegia, izenak hautatzeko irizpideak eta erabiltzeko arauak, Mikel Gorrotxategik paratua. Harrezkero berrikusi eta egokitu ditu onomastika batzordeak irizpide horiek. Kale izendegien proposamena egiteko eskatu zaion heinean. Aurten, Mauleko karrika izendegia finkatu da. Hori izan da, Euskal Elkargoaren ekimenez, Ipar Euskal Herritik, eta gure aholkularitza linguistikoa eman dugu, eta hori, posez esan behar da, Mauleko izendegi hori gauzatu dela. Eta ari gara, baina baditu bere komplikazioak, ari gara Baionako karrika izendegiare oso aurreratua dago. Baina hor gainera, errealitate linguistikoa anitzagoa da. Hor ez daude soilik euskara eta frantsesa, gaskoia ere badago. Bai. Bueno, Iruñeko kale izendegia ere berraztertu dugu aurten. Bai? Honekin esan nahi dizuet, bete-betean ari garela, kontu hauetan, bizi-bizia dela. Eta, Ipar Euskal Herrian, Euskal Elkargoarekin batera, urte-bete inguru iraungo duen proiektua abian jarrita dago. Ipar Euskal Herriko 101 herritako karrika izendegiak prestatzeko. Garrantzi handiko urratsa da Ipar Euskal Herriko toponimia arautzeko eta gizarteratzeko. Eta, ziur nago, Euskal Elkargoko matxin baso, mintzatuko zaigula horreta zabalxeago gaur arratsaldeko mai inguruan. Andres Urrutia Euskaltzainburuak kale izenen eskuliburuaren atarian, hau da, eskuliburu bat prestatu dugu, bihar aurkeztuko da, gorpuztuta dago, esan nahi dut, fizikoki izango dugu, eta eskuliburu horren atarian Euskaltzainburuak zera dio. Paperez zein webgunez, ona hemen izenak bildumara datorren emaitza berria. Erabilgarria ez ezik, onuragarria ere izan nahi duena. Alor horretan ardura eta kezka duten guztientzat. Direnak direla, administrazioetan, elkarteetan, auzoetan, argitalpenetan eta gainerakoetan. Hitz batez esateko, kale izendegia euskaraz landu nahi duten guztientzat. Alegin handia egin dugu eskuliburu honekin. Bihar
ikusiko duzu emaitza, eta hortik aurrera, espero duguna da, tresna benetan erabilgarria izatea, baina hori ez dugu esan behar, baizik eta balizko erabiltzaile horiek. Alfonso Mujika, euskaltzain urgazleak eta onomastika batzordeko kideak aurkeztuko du bihar, goizeko azken orduan, kale eta karriken izenak hautatzeko eta idazteko irizpideak. Euskal odonimiako eskuliburua, odonimia da duen izen teknikoa. Eta beraz ordurako utziko dugu. Badago beste gai bat, garrantzi handikoa dena, eta honi ere heldu beharko dio, laster, onomastika batzordeak. Toponimia txikia, edo mikrotoponimia txikia, esaten diogu, oso inguru geografiko txikitan, berez, edadura handikoa ez den toponimoak dira. Badakigu hori gaur egunean ere ja aldatzen dela, ze internet dela, eta bestelako baliabide teknikoak direla, eta mapa digitalak, eta gaur egunean toponimo txikiak ere zabaldu egin daitezke mundu osora, ez bakarrik Euskal Herri osora. Baina, mikrotoponimia da askogatik kuantitatiboki eginkizun dugun eremurik zabalena. Toponimia txikiak duen tamaina handiaz ideia izan dezagun, ekon, esaterako Euskal Korpus onomastikoan bilduta dauzkagun leku izenetatik, 180 baino gehiago hor nonbait dira halako toponimo txikiak, sail horretan sartzen direnak. Lan egin izan du Euskaltzaindiak onomastika batzordeak zer honetan, arlo honetan. 18 urte pasadira, esaterako toponimia txikia arautzeko irizpideak finkatu zituenetik. Patxi Salaberrik eta Mikel Gorrotxategik landu zituzten 2000 urtean eta euskera agerkarian argitaratu ziren, onomastika batzordearen onespenarekin. Ondoren, 2005 urtean, Deustuko Unibertsitateko Deiker Institutuak Euskal Autonomia Erkidegoko toponimia arautu eta irizpideak landu zituen Eusko Jaurlaritzarentzat. Eta kasu honetan ere, onomastika batzordeak onartu zituen proposamenak. Orduz geroztik, toponimo txikien tipologia zehazten eta dokumentazioa zabaltzen joan da, etengabe, kopuru handitan. Beraz, toponimia txikia arautzeko irizpideak berraztertu nahi ditugu datorren urtebetean. Behar dena berresteko eta behar dena egokitzeko, eguneratzeko. Eta datorren urtebetean esaten dudanean, hori zehazki dugu gure lan kronograman jarrita. Nahi genuke, lan horri heldu, aurtengo uda parte honetan, eta datorren urteko ekainera arte hor nonbait aurrikusten dugu luzatuko zaigula lana. Hau da, borondate honeko asmoa, eta gero errealitatearekin batera eraman nahi duguna. Baina hori da asmoa. Eta nolabait konpromiso moduan geratzen ari da hemen zuen aurrean. Hala da. Toponimoen normatibizazio linguistikoa egitean, hauxe da funtsezko helburua. Leku izenen idatzizko eta ahozko tradizioak biak, aintzat harturik belaunez belauneko forma linguistikoen jarraitutasuna bermatu eta guztion ondare adena babestu, eta hori da funtsezko helburua, babestea, gizarteratzea, babestea. Eta irizpide soziolinguistikoak ere aintzat hartu behar dira, eta ahal den neurrian uztartu. Jakinik, sarritan, oreka benetan zaila
izan daitekela. Izan ere, leku izenen tradizioan iraunkorragoa izan ohi da idatzizkoa, ahozkoa baino kontserbadoreagoa, baina hor ditugu biak. Gainera argi izan behar da, toponimo txikiez ari garenean, ez gara ari soilik herri konkretu, ez dakit, bateko ondareaz, hori herri horren ondare bada, jakina, baina komunitate osoarena ere, bai. Ikuspegi ere, hori ere ez da biztatik galdu behar. Beraz, toponimo guztiak, handi zein txiki, guztion ondare dira, komunitate osoarena, ez bakarrik tokian tokiko hiztunena. Eta argi adierazi zuen ideia hau Mitxelenak, Euskal Herriko Udalen izendegia aurkeztean duela 40 urte, eta hala zioen. Euskal leku izenak euskaldun guztion aberastasun eta aberasgarri dira, ez herri bakoitzeko herritarren ondasun soil. Gai konplexua da beraz, eta batzuetan arazo iturri bilakatu daiteke eta bilakatu egiten da. Beraz, hausnarketa egiteko abagunea izango dugu toponimo txikiak arautzeko irizpideak berraztertzeari ekiten diogunean. Eta lan horrek, osatzen dugunean, zabalkundea mereziko du, lan horrek. Ahaldela, eskuliburu gisa argitara ematea komeniko da. Baina, ikusiko dugu gero, baina nire ustez komeniko litzateke. Bereziki, erabilgarria izateko udal teknikarientzat eta oroar udal mapa toponimikoak edo tokian tokiko ikerketa lanak egin nahi dituztenentzat. Esan bezala, oinarrizkoa eta premiazkoa da toponimoen idazkera arautzea, baina lanantzua bilakatuko da ondoren egoki gizarteratu ezean. Erabilera ofizialean islarik ezpadu, eta horretan bere biziko tresna erabilgarriak izan daitezke udal mapak. Eta bai, baliabide egokia izan daiteke, hori toponimoak gizarteratzeko, baldin eta jasotzen diren toponimoak ondo arautuak badira, erabilera zuzena izan dezaten. Gaur egun arte, onomastika batzordeak 70 mapa baino gehiagoren jarraipena egin du, kasuan kasuko udalei aholkua emanez. Eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburu ordetzarekin koordinatuta. Ez da gutxiesteko lana mapa toponimikoak egitea, baina leku izenen arautzeari dagokionez, aho biko ezpata bihurtu daiteke, halako mapak egiteko aurretiazko ikerketa lan zehatzik egiten ezpada. Eta ikerketa lan horrek bi baldintza bete behar ditu. Ahozko bilketa exhaustiboa egitea eta dokumentazio historiko zabala erabiltzea. Tokiko toponimia ikerketa gehiagoren premian gaude. Premia gorrian gaude esango nukenik. Hau bada, zera. Eta ikerketa lanez ari garela eta, aipatuko dugu Gasteizko egitasmoa. Karo, hau makroproiektua da. Bai, zenbait udalerritan seguru asko halakorik ere gauzatu liteke, komeniko litzateke. Baina, gero udalerri txikietan biztan da bestelako proiektuak beharko lirateke. Kontuan hartu behar da gainera, Gasteizko udalerria alkateak esan du zabala dela. Euskal Autonomia Erkidegoko lurrez zabalena. Eta bere barnean 73 edo 74 herri daude, biltzen ditu. Beraz, horregatik hau urtetako proiektua da. Oso aurreratuta dagona. Eta hemen Gasteizko toponimia eta toponimia historikoa sistematikoki ikertzen eta finkatzen ari da. Aurtengo urrirako 7. liburua bukatuko du Elena Martínez de Marinak. Arratzua merindade zaharrari dagokion 3. izango da.
eta hor urtea amaitu baino lehen argitaratzea espero dugu, ala behar du. Baina horrekin ez da lan amaitzen, eta ja Helenak helduko dio urrengoari, eta urrengo izango da Dibina Merindade Zaharreko lehenengo liburua prestatzea, eta hor ere 2 urteko lana izango du. Eta argia ikusiko du. Denbora gutxi dago, baina gustatuko litzait labur, aipatzea beste kontutxo bat. Bai, hemen ari gara administrazioez, ari gara onomastika batzordeaz, eta uste dut behin baino gehiagotan aipatu izan ditudala hortik onomastika arloko ikertzaileak. Baina espresuki hitz egin nahi dut labur horretaz. Eta hori ere bada egiteko bat, onomastika batzordeak duena, horretan hasita gaude, baina sakondu behar dugu. Zein da? Onomastika Euskal Herrian diren onomastika ikertzaileekiko komunikazio zubia eraiki eta zaindu behar dugu. Ez gara asko Euskal Herrian onomastikaren alorra lantzen ari garenok. Eta onomastika batzordean sinetsita gaude elkarren harremanerako bidea izan behar dugula Euskal onomastika ikertzen eta lantzen duten ikertzaileekin. Hori mesedegarria izango zaigu guztioi eta batez ere Euskal onomastikarako onuragarria. Elkarren berri izatea, gu guztion lan eta asmo nagusiak zein diren jakitea, eta hori guztia elkarrekiko konfiantzazko giroan. Onomastika, esan dugu, nabarmen disiplina konplexua da eta erantzukizun handikoa. Egiteko komun horretan garrantzizkoa da nork bere inguru geografikotik, ikerketa arlotik edo jakintza eremutik ekarpena egin ahal izatea eta onomastika batzordearekin harremanetan lantzeko. Horretarako, hainbat ikertzailerekin jarri gara harremanetan. Onomastika batzordea eta komunikazioa sendotzeko eskaintza zuzendu zaie ikertzaile horiei. Ikertzaile laguntzaile horiek ez daude organikoki txertatuta egongo batzordearen egitura, ez dira aholkulariak, eta hortaz ez dute parte hartzen, ez dute parte hartuko batzordearen bilkuretan. Bestelako harremana izango dugu, beti ere gertukoa. Baina nola ez, onomastika batzordea ere berritu behar da, bere momentuan, eta jende berria beharko da, eta nire ustez naturalena da, arrobi horretatik etortzea biharetziko aholkulariak, biharetziko batzordekideak. Kolaborazioa gorpuzteko asmotan urtean behin biltzea aurrikusi dugu, onomastika arloko ikertzaileak eta onomastika batzordea. Eta aurten lehenbizikoz elkartuko gara urriaren 19an eta harreman emankorraren zimentarri eta abiapuntua izatea nahi dugu. Eta, bukatuko dut, azken honekin, esan behar dut, aipatu ditudanak ez dira noski inondik inora onomastika batzordeak dituen egiteko bakarrak, aurrikusten dituen bakarrak. Eta ona ekarri ezarren ez dira garrantzi gutxikoak. Eta horietako bat da esaterako oikonimiaren arloa. Hau da, etxeen izenak arautzeko irizpideak. Eta hori gai delikatua da, gainera, etxe garaikideak direnean. Hemen ere berriro ere arlo pribatuarekin sartzen gara. Etxeek badute jaberik. Eta aldi berean, kultura ondarea da guztiona. Beraz, tentuz landu eta aurreratu beharreko gaia da. Hoiek ere, beste zenbait zereginekin batera, lehentasunezko bilakatuko dira onomastika batzordearen jardunean. Eta, nola ez, Euskal Herriko administrazioekin elkarlanean gauzatu beharrekoak. Eta lehen esan dudan bezala, gurean dauden ikertzaileekin elkarlanean ere bai. Eskerrik asko.